Gobernu honek azken 2 urte hauetan lan pilo bat egin duela, etengabe, osasun itunetik hasita eta itxaron zerrendak jeisteko egin diren hainbat lan, ez gobernutik bakarrik, profesionalekin batera, sindikatuekin batera, hainbat eragileekin batera. Eta egia da, pasadan abendutik ona beste egoera batean sartu garela, Espainiako gobernutik eta osasun ministeritzak estatuto marko bat jartzen duenean mahai gainean, horrek ekartzen duelako, orain bizi ari garen greba aste horiek, ezta? Espainiako ministeritzatik datorren gatazka baten ondorioak izaten ari dira grebak. Baina hemen sufritzen ari gara, ministra bakarrik geratu da. Eta nik uste dut momentua dela estatuto marko hori alde batera uzteko eta berriro zerotik hasteko. Gu prest gaude hortan laguntzeko eta ministrari ere laguntzeko. Etxebizitzaren gaian dagoen oinarrizko arazoa da eskaintza gutxi dagoela gure herrian eta herrialde aurreratuenetan. Hainbat neurri jarri ditugu martxan, baina neurri horiek denbora eskatzen dute. Egin dugunaren ondorio eta fruituak jasotzeko. Baina horrek ez du esan nahi bukatu dugunik. Bigarren agintaldiaren 2 urte hauetan, neurri berriak aurkeztuko ditugu. Momentu honetan eskuartean daukagun neurri nagusi bat da etxebizitza gizarte funtsa bat. Hori tresna publiko-pribatu oso potentea eta oso indartsua izango da. Eta iragarri dezaket, hurrengo aurrekontuari begira, 2027 begira ere, neurri berriak sartuko ditugula, bateria berri bat behar dugulako momentuan daukagun egoerari aurre egiteko. Ertzaintza guretzat da erakunde oso inportantea herri honetan, ertzaintzak zaintzen gaitu, babesten gaitu, eta guk ere babestu eta zaindu behar dugu ertzaintza. Baina horretarako, ertzainek ere, horren ardura oso garbi eduki behar dute. Historia luzea, eta esperientzia luzea daukagu herri honetan ikusteaz ertzaintza instrumentalizatu nahi izan dela politikoki eta gizarte mailan. Eta nik uste dut hau ekiditu behar dugula. Sánchezen gobernuak eta Sánchezek berak jakin behar duela ze egoeran dagoen eta ze importantea dan gizalegez jokatzea, gardentasunez jokatzea, aurpegia ematea, eta datorren astean kongresuan berak agerraldia dauka. Nik agerraldi horri garrantzia ematen diot. Legealdiari zentzu bat eman behar diola Sánchezek, nahi baldin badu legealdiak bere bidea eduki, hauteskundeak deitu arte. Nik kezkatuta nago mundu mailan gertatzen ari diren hainbat gauzekin, eta esate baterako hurrengo hilabeteetan ekonomiari begira eta inflazioari begira etor daitekenarekin eta horretaz hitz egin dut berarekin, horretaz ere proposamen bat landu dugu Eusko Jaurlaritzatik, gobernatzeak eskatzen duela ardura eta erantzunkizuna, eta ez dela bakarrik eustea, baizik eta ardura hartzea, lidergo hartzea, eta dauden arazoei, herritarrek dauzkaten arazoei erantzun zuzena emotea. Ondo baldin badoaz gauzak uztaila bukatu aurretik aldebiko batzorde bat eduki beharko genuke, eta gaizki baldin badoaz gauzak ez genuke egingo, baina uste dut Espainiako legealdiari begira importantea dela gauzak ondo joatea eta aldebiko batzordea ospatzea.